Zerk egiten gaitu berezi? Pertsonok egiten gaitu berezi, harteman. Lantaldia eta gure arteko harreman ona. Horrek egiten gaitu berezi eta hori da gizartera trasladatzen duguna. Bueno, alde batetik ez gara hiriburuko agentzia bat eta horrek bai egiten gaitu berezi. Gure merkauan dauzen agentzia gehienak hiriburuetan dauz. Eta txikitasun hortatik nik uste dut badaukoela nortasuna. Yo creo que lo que nos hace ser especiales, o al menos, no sé, diferentes, es que somos personas tratando y trabajando con personas y hablando de tú a tú. Berez egiten du gurea dela. Gure enpresa dela, guk estimatzen duguna, momentu hon eta txarretan odolian daramaguna, eta hortaz, horrexegatik da berezia. Guztio berezia garela. Iruditzen zait, guztiok daukagula berezitasun bat, balio batzuk, eta guztiok elkarrekin osatzen dugula zerbait berezia. Guk itzen dugu berezi harteman. Guk itzen dugu berezi harteman esango nauk, pertsonak, guk, gurekin lan itzen dabenak, bai bezero, bai hornitzaile, ez dakit nik esango nuke pertsonak itzen dugula berezi harteman eta hartemanek itzen gaitzula gu berezi, Nik esango nuke hartemanen, danok egoten garela daneako prest. Nik uste dituzkuna berezi da daukoen nortasuna, gure parientok eta jakun erronka aurre itxeko atalaten dauen injarrai, daukoen goguak eta daukoen nortasuna. Komunikazioa ez dela lan duten euskeraz behar dan beste eta gu izatea espezialistak horretan bai uste dut iten gaituela berezi. Niretzat aniztasunak. Eta gero gertutasuna. Gertutasuna nik uste orokorrik gelako jente oso gertua. Jente oso gertua bezeroarekiko, herriarekiko, ingurekiko eta hori plus bat oso importantia da. Igual bezeroarekin hurbila izatea eta gure lana maitasunarekin egiten dugula. Heroiak garela. Nik uste dut gure egunerokoa ez dela batera erreza, daukagula erantzunkizun asko eta proiektu askori aurre egiten diogula, nahiz eta oso zailak izan. Beti gure honena ematen, nahiz eta beti gauzak ondo ateratzen ez diren, baina nik uste dut horrek egiten gaituela heroi, ez? Nik esango nauke berezi itzen gaituen lehenengo gauzia dela gu, hau da, langileo, talde lana, garela azkenien familia bat. Eta, nik agona etorri nazen lehenengo egunetik, egisa esan familian parte sentirunaz, eta oin familian parte izaten jarraitzeot. Eta uste dut hori berezi itzen gaituela. Jatorrixa, ez da? Arbazuak, esan gure dut. Gaur ez gitzake izango garenok, jaiotzian gure gurasuek ez bagintxusten alakoak egin, ez da? Debagoienean jaiotziak goiena gurasu izatea eta kooperatiba inguruen bizi izanak horrek egiten gaitzula berezi.